Esan behar dut Arrizako Bailaran, ero San Antolinen, ero barrio Arriaga. Daola arazo handi bat. Eta dala diputazioko problema, arazoa, bai? Oso ondo. Baldin bada diputazio arazoa, zuk esan behar duzu, ni agintarian naizen. Jarri eskua mailan eta esan aber, zer egin behar dugu hemen. Erogui Bartarronek etorri dira ona eta nahi dugu 30.000 euro kruzatzeko errepide hori. Neu nao hemen, gu gaude hemen. Hori egin behar dugu ez, gero lorak eman eta las piztinas eta hause eta bestia eta oso da hola dana. Todas las mejoras, bienvenidas. Baina nik lotxatu egiten naiz. Zer esan behar dut oso lor politxa dakan ere etzian, eh? Baina ez dakatzen paso seguro bat bestan dara juteko. Hildako bat nahi duzue, bat, bi, hiru. Eta bakarrikan San Antolingo auzokoak baiki. Dira langileak, ere, juten dira tabernara kafetxo bat hartzea, zeo zer jatera, ezin debe baina. Zegi jo nahi duzue. Ez, zozer azmatuko dugu, ez gera geldituko. Zergaitik paso hori izan behar atzo, 2012. Ez gaur eta izketan, bai, da, kau proiektua, proiektu bat eukiko dugu, bai. Ez, proiektu egiten da, zubito.